Aurreko martxotik COVID-19 birusa dela eta, Euskal Herria alarma egoeran jarri zen gure ohiko bizitza eta ohiturak guztiz aldatuz. Hori dela eta, martxoaren 13tik aurrera, hezkuntza komunitatea etxetik lanean ari gara telelana bitartez. Baina diru publikoa jasotzen duten gizarte ekimeneko ikastetxe batzuk eta haurreskola pribatu batzuk zertan ari dira? Ikastetxe eta haurreskoletan prekarioen dauden 0-3ko langileei edo zerbitzuetako langileei ERTEak ezartzen ari dira. Diru publikoa jaso arren, ikastetxe pribatu batzuk ez dituzte langile hauen soldatak 100% osatzen. Akademia pribatuak? Ohiko klaseekin online jarraitu beharrean, langileak ERTEra bidali eta kaleratu egin dituzte. Eta lab? Zertan ari da lab? Lab, lanean ari da osasun krisi hau pairatzen ari diren langile guztien ondoan egoteko, entzuteko, laguntzeko. Langileak etxetik telelana egiten jarrai dezaten borroka egiten, osasuna erdigunean jarriz. ERTEa jasan duten langileek kalte ekonomikorik jasan ez dezaten negoziatzen. Soldata 30% osatu, soldataren 100% arte, ERTEak iren bitartean. Oporregunak eta aparteko ordainsaria. Aipatutako baldintzak ikastetxeek ez badituzte betetzen, ERTEak inpugnatzen ari gara. Ez dugu onartuko langileek krisi hau ordaindu dezaten, eta ikastetxeek negozioa egitea diru publikoarekin. Esan dugun egoeran aurkitzen bazara, jarri harremanetan lab sindikatuarekin. Gora langileon borroka eta gora lab!